Kaixo eta ongi etorri egun berri batera. Gaur, ekainaren 4 asteartea, bi elkarrizketatu berri izanen ditugu. Batetik, Javier Iriarte, Azkua Bizirik taldeko kidea, eta Etxalarren egin nahi duten makroproiektu eolikoaren inguruan hitz eginen dugu, eta bestetik Pilar Buldain eta Miguel Angel Asiain, no parkineko kideak direla, eta Gurutze plazan egin nahi duten parkinaren inguruan hitz eginen dugu, baina lehenengo goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1776an, Ameriketako independentzia gerra, Kontinental Kongresuak independentzia adierazpena berrestu zuen. Filadelfian bildutako 13 koloniek Ameriketako Estatu Batuetako independentzia adierazpena onartu zuten. Urte batzuk geroago, 1808an, Napoleon Bonapartek Espainia eta Indietako lurrak eman zizkion bere anaia Josepi. Egun berean, baina 1982an, Frantziako turraren lehenengo etapa Donostiako hiritik abiatu zen. Eta bukatzeko, 1987an, Mars Pathfinder espaziontzia Marten lurreratu zen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko lehendakariak eraso sexistari gabeko eta berdintasunean oinarritutako jaiak aldarrikatu ditu. Sanferminetan ere osasun baliabideak zentzuz erabiltzea gomendatzen du osasun departamentuak, osasun zentroak eta ospitalez kanpoko larrialdiak lehenetsiz. Nafarroko finka ekologiko esperimentala 58 ensegua hartu ditu azken urtean, ezagutzak garatu eta sektorera zabaltzeko. Luis Zabaltza osasunako presidentea ostegunean txupinazo jaurtitzeko prestaketarako egonda Iruñako udaletxean. 1978ko Sanferminak eta Germán Rodríguezen eta Joseba Barandiaranen hilketak gogoratzeko uztailaren 8an eginen da ordu batetan ekitaldia Germanen hilerrian. Nafarroko artxiboak Jose Gaie fotokazetaria eskainiko dio udako mikroerakusketa. Lesakak 813 metroko bidegorri zati bat estrenatu du, herria Bidasoko bide berdearekin lotuz. Beti gazte sokatira taldeak Lesakako txupinazoa botako du. Baztango batzar nagusiak erdizi buruzko mozio bat onartu du bere lehendabiziko saioan. EH Bilduk aurkeztutako mozioak aldeko 25 bozka izan zituen eta kontrako bat. Iruñako hilketa matxista salatzeko elkartaratze eginen da gaur Elizondon arratsaldeko 7:30. Ikus dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, espetxeratua izan da Ermitagainan bikotekidea eta bazkidea hiltzeagatik eta tratu txarrengatik egotzitako gizona. Biktima hiltzailearen beldur zen, Felin Jan zeinaren 2 egun lehenago hautsi zuen. Nafarroak genero indarkeriaren bigarren epaitegi bat izango du 2024ko urtarrilerako. Eskuineko albistean, medikuntza, erizaintza eta psikologia dira nupen gehien eskatzen diren graduak. Osasun zientzietako graduek emakume gehiago eskatzen dituzte. Bean, posta bidezko botoa bikoiztu egiten da Nafarroan, uztailaren 23tik 20 egunera. Eskaerak 25.000 baino gehiago dira eta eskatzeko epea uztailaren 13an amaituko da. Argazki nagusian, Osasunako presidenteari Pamplonesas, Viva San Fermín, Gora San Fermín tradizionalean irakatsi zitzaion. Izenburua, Iruña gorri-gorrian. Luis Zabaltza unkituta hilaren 6an piztuko den suziriaren entseguan. Eskuineko albistetan batetik, Nafarroan ibilgailuen salmenta 17 hasi da lehen 6hilekoan. Eta behan, 2008ko greba batean izandako istiluengatik 2 urteko kartzela zigorra onartu dute. Amaitzeko, Ane Etxegoienek fedeari abesten Alma Lokarekin batera festa disko berrian. Diario de Navarra titularrean, 2022ko udak aurrekoak baino 300 heriotza gehiago eragin zituen Nafarroan.
Foru komunitateak 36 gradutik 34 murriztu du arrisku sanitarioaren gehieneko atalasea. Argazki nagusian, banak eta furgonetek estafeta kalea hartzen dute egun hauetan. Izenburuan azken prestaketak. Ostalaritzak pandemia aurreko zifretara itzultzeko ilusioarekin egingo die aurre Sanferminei. Ezkerreko albistean, Nafarroak diesela baino 130 ibilgailu elektriko gehiago matrikulatzen ditu. Behan, batetik, salatu dute 800 haurrek hilabete daramatela pediatrarik gabe Altsasun. Eta bestetik, Iruñeko taberna batean bikotekidea hiltzeagatik akusatuarentzako kartzela. Gara titular nagusian, pentsiodunen mugimenduak konpromisoak eskatu dizkie alderdiei uztailaren 23 aurrean. Gainerako hiriburuetan uztailaren 15ko deialdi orokorrari aurre hartuta, Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua mobilizatu zen atzo Iruñean, alderdiei pentsio duinak eskatzeko. Eskuinean, lehendakaritzaren galdeketak EH Bilduren, PSEren eta EAJren arteko bosteko berdinketa aurre ikusten du. Behan, Iruñean bikotekidea hil zuen gizonarentzat astungarria. Argazki nagusiko titularrean, agurturrari 2 urteren ostean zabalik den zubitik. Jasper Philipsenek irabazi zuen atzo Tourreko 3. etapa Baionako esprintean. Beko albistetan, ezkerretik eskuinera, garbitzaileek Osakidetzak aurreakordioari jarritako oztopoak salatu dituzte. Alboan, Jeningo operazio islaerdar batek 8 hildako utzi ditu, horietako 3 adingabeak. Eta bukatzeko, Adrian Royo triok lehen akordeak eskaini ditu Gasteizen. Berriako titularrean, Israelgo armadak airez bombardatu du Jenin, eta 8 palestinar hil ditu. Tel Avivek ziurtatu du talde terrorista baten kontrako operazio militar bat egin duela errefuxiatuen kanpalekuan. Jihad islamikoak erantzuteko deia egin du eta Hamasek Netanyahu egin du erantzule. Argazki nagusian, gure eskuk atzo Gipuzkoa eta Lapurdi artean antolatutako kale jiran. Titularrean, Turrak batutako herria. 3. etapa egin du Frantziako Turrak Euskal Herrian, eta gure eskuk antolatutako kale jira batek Irungo etorbidearen zubian aldarrikatu duenez, muga ez, Euskaldunak batzeko zubia da bidasoa. Philipsenek irabazi du Baionan, sprint polemiko batean. Beko albistetan, epaileak 72 ordu eman dizkie De Migueli eta Otxandionari kartzelatzeko. Alboan, 2020ko greban atxilotutako gazteei 2 urteko zigorra ezarri die, baina ez dituzte kartzelatuko. Bestetik, autoen salmentak 14% egin du gora hegoaldean, gasolio autoen salmenta gutxitu den arren. Azkenik, eskuinean, espetxeratu egin dute Iruñean Andre bat hil izana aitortu duen gizonezkoa. Euskal Herria irratian, berri nagusian, musika eta soinuak Sanferminak 78 gogoanen 45. urteurrenarako. Uztailaren 8an, ordu batetan, Sanferminak 78 gogoan elkarteak egun ahotsek osatutako ekitaldia egingo du 45. urteurrenean. Sabino Kuadrak xehetasunak azaldu dizkigu. Beste berrian, hauek izanen dira Sanferminetako osasun dispositiboak. Osasun departamentuak gomendatzen du osasun baliabideak zentzuz erabiltzea jaietan ere, osasun zentroak eta ospitalez kanpoko larrialdeak lehenetsiz. Eta amaitzeko, poesia garaikidea lagun egin du Euskaltzaindiko sarrera hitzaldia Castillo Suarezek. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur goiza motel samarra izango da, baina arratsaldean argitzera egingo du. Ipar partean behodeiak ugariak izango ditugu goizean, eta iparrekialdeko zenbait puntutan euri langarra egin dezake. Arratsaldean hodeiak gutxituz joango dira, eta giroa eguzkitsua izango da orokorrean, zerua guztiz garbi geratuko ez den arren. Hegoaldean goizean goizetik giroa eguzkitsua izango da, eta arratsalde gau partean berodei batzuk garatuko dira. Haizea ipar-iparmendebaldetik sartuko da eta temperaturak berdin jarraituko du, balio atseginetan mugituko da. Asteazkenean, fronte hotz baten hondarrak geratuko direnez, giro motelagoa izango du.
Egunaren lehen zatian behe-hodeiak ugarituko dira, eta kantauri isurialdean zirimiria egin dezake, bereziki kostaldetik gertu. Egunak aurrera egin ahala, ezegonkortasuna areagotu egingo da. Moteltzera egingo du denean, eta arratsaldean baliteke han-hemenka zaparrada bakanen bat botatzea, bereziki hegoaldean. Eguneko tenperatura apur bat jaitsiko da. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara. Oraingoan Javier Iriarte daukagu gurekin. Arratsaldeon, Javier. Arratsaldeon, Irune. Azkua Biztirik taldeko kidea da eta Etxalarren makroproiektu eolikotik babesteko bildutako taldea da eta bat egiten duen guztia hiengana biltzeko deia egiten dute eta horretarako hasi baino lehen zer da Azkua Biztirik taldea? Etxalarko herritarrez osaturiko plataforma bat da. Eta beste taldekin elkarlanean egon zarete? Hasia gara, nolabait Etxalarra, Azkua Bizirik zera plataforma hasi berri bat da, eta bai eskualdeko bertze elkartekin eta hasia gara pixko lanean, eta baita ere Nafarroko energia eraldatzen taldean ere sartua gara pixko, azken finean pixkot informatzen nahi gara, hasiera hontan. Eta egin zenuten taldearen aurkezpenean, ez? Bai, alaxe da, aurkezpena probeistu hemen Etxalarren gazna eta artisau feria ospatzen zela, ekainaren 4an, igandearekin egin genuen aurkezpen txiki bat, zera manifestu bat irakurri genuen, pixkot gure iritzia eta gure jarraibideak nola pentsatzen genuen honen inguruan azalduz, eta hurbiltzen zen guztiari pixkot gaia azaltzen saiatu ginen, zer eraginak dituen. Naiz eta guainik nahiko informazio gutxi dugun, baita egin genuen olako simulazio gizeko bat, globo bat erabili zenbateko luzera izango zuen olako errota eoliko batek, eta hori izan zen bai, ekainaren 4an abiatu ginen. Eta zein helbururekin sortu zenuten taldea? Helburua taldea bat dauka eta garbiena da, Azkua proiektoren kontra egitea. Eta zer da berez Azkua eolikoaren proiektua? Zertan datza proiektu hori? Proiektu hau oinarrian da eolikoen poligono bat instalatzea. Eta Azkua izena dauka, bino kasu honetan 4 herriei eragiten die, Etxalar, Igantzi, Arantza eta Zunbillari. Eta proiektua berez onartuta dago edo soilik proposamena da? Proiektua berez ez da ezagutzen. Proiektua momentuz ez du ikusi. Dakigun gauz bakarra da enpresak, honen atzean dagoen enpresak lortu duela lehenbiziko urratsa egitea dela, parke honetatik sortzen den energia guztia bideratzeko baimena lortu du, engantxea nolabait deitzen dioten ikuste. Eurek sortu nahi duten energia guzti hori nola bideratzeko baimena lortu dute. Gero etorko da, pentsatzen dugu, proiektu guzti, Azkua proiektua hau. Eta nola izan zen duten proiektu honen berri? Nahiko, sorte izan dugu alde honetatik, jaso genuen nahiko goiz informazioa. Sorkuntza erakuntza taldetik lortu genuen informazio hori. Euren informatzaile baten sorkuntza, ez sustrai erakuntza elkartearen bitartez lortu genuen, eurek dauzkate informadore desberdinak eta horien bitartez eta alde hortatik nahiko goiz enteratu gara bertze proiektuekin alderatuz. Eta zein da proiektu honen asmoa? Multinazional hauen edo Madrilgo enpresa bat da, ez? Bai, berez, proiektu honetzetan enpresa pantalla sortzen dituzte. Kasu honetan, Azkua proiektuaren gibelean Zelena enpresa dago, baina gibelean Kanadako, guainen nahi oroitzen izenatzeatza, Kanadako enpresa erraldoi bat da. Inbertsioak egiten dituzten enpresa dira, eta hemen ezer bertze inbertsio bat da. Kasu honetan, eolikoekin poligono bat egitea,
eta hortik irabaziak edukitzea. Hori bilatzen dute funtsean. Eta makropoligono bat, baino gehiago, sortu nahi dute, irakurri dut Bortziriak aldean, eta Malerrekan ere. Denetara 3 proiektu daude, hemen 3. gure eskualdean. Batetik, Azkua, 4 herri biltzen dituenak, Etxalar, Igantzi, Arantza eta Zunbila, gero bertze bat irakurri zenekua, Ezkurra, Eratxun, Saldiza eta Behintzalabaien biltzen dituna, eta gero badago bat, Zubieta eta Itureni eragiten diena, honek ez du izenik, baina Galardi Arburu mendietan ezartzeko asmoa dago. Orduan dire, 3 proiektu eta eragin zuzena 10 herriei. Naiz eta gero ingurukoei ere eragingo dien. Ez hain modu zuzenean, bino betire eragiten du ingurukoei. Eta nor dago proiektu horren alde? Aldekoak ez ditugu hola garbi ikusi aldekoak, baino kontrakoak bai sumatu ditugu, bino guain ikusten dugun gabezia eda pixkot proiektu hauek ezagutzera ematia eta pixkot jendia txikitzera gure helburutara. Azkeni pixkot informatu beharra da, ze honen inguruan, gai honen inguruan, badire, nazten dire kontuak eta batzutan ez dire garbi ikusten eta gure aldetik lan horretan gaude. Pixkot jendia informatzea eta ikustea zer dagoen olako proiektu baten gibeletik. Eta badakizu zenbat diru eskaintzen duen enpresa honek? Gure kasuan ez dute eskaintzarik egin, ze barran dizuten bezala proiekturik ez dago, ordu proiekturik ez dagonez, ez dute eskaintzarik egin. Bino badakigu, ez dakiz, Zubieto doituren den, bietako batei, enpresa bat bertan instalatzeko intentzio duen enpresa, eskaintza egin die, diru eskaintza. Bino horraino dakigu, Etxalarko kasuan ez dugu oraindik, espero dugu ez jasotzia, seinalagitzona izan entzen. Eta norenak dira hartu nahi dituzten lurrak? Badira komunalak, hau da, publikoak edo dira pribatuak? Pentsatzen du, guainik ere erran bezala proiektuaren berri ez dugu, baina gure zera iritzia eta konsultatzen ari gara batzuekin eta bertzekin, pentsatzen du gehiena komunala izango dela, herriko terrenoa, segurazki pribaturen bater izango da, baina orokorrean gure iritzia da zera lurralde komunalak direla. Eta zer gertatuko litzateke Etxalarren eolikoriek jartzen badituzte? Zer gertatuko litzateke batetik Hegaztiekin? Hegaztien kasuan, golpe latza izango zen Etxalarrentzako. Alde batetik, usategiak ditugulako, bien de interes natural bezala izendatua dago, leku babestua dago, eta gero bertzalde, bai usategiak eta bai mendimagal guzti hori, Pirineo mendiak dituen 3 korridoretatik garrantzitsuenetako bat da. Ordu nolabait, txorien migrazioaren pasabidean zuzenean eragingo zuen, eta hori izango zen batetik, gero ere, hoien kontra egiteko arriskoa, batetik nolabait bidea aldatzeko arriskoa, eta gero ere, eurek ere, hoien kontra txokatzeko, hiltzeko, eta ikusi ditugu hainbat adibide nola, txoriak hiltzen diren, erroten aspen kontra jota, eta olako gauzak bai. Eta ze beste eragin negatibo izango? Arloa handitzetan batetik erran dugu naturaldetik, gero eragin ekonomikoan ere, azken finean Etxalarren zera sustentu edo bizia antzineratzeko modu bat turismoa da. Etxalar Nafarro mailan landetxe gehien dituen herria da, eta hemen turismoak eragin handia du. Errotak mendietan instalatuta, gure atraktiboak jaisten dira. Azkenin jendiak gure ingurura etortzen da mendiaz, naturaz gozatzeko mendibilbidetaz, eta olako mostro erraldoia plantatzen badituzte mendimagaletan, jendia ez da etorriko hauek ikustera hauen inguruan ibiltzera, ze azkenin soindua badituzte, eta ez dira bat ere erosoak horien inguruan egotea. Eta, karo, herriari segurazki jendea guti etorriko zen, landetxeak itxiko ziren, eta pentsatzen dut, herriare poliki-poliki hiltzera ez, bilo kolpe latza izango zen herriaren arlo guztietan. Eta zergatik ez dira eraginkorrak makropoligono hauek? Eraginkorrak, baino,
eraginkorrak guk ikusi duguna guain arte, holako proiektu bat sortzeko prozesu guztian, eta sortzen dituen kalte guztia bai egiterakoan, egin barra diren bideak, kriston zuntxiketa egin behar da, instalazioak egiteko. Poligonoa dauzkaten biziarekin nolabait, zeron gelditzen da. Benefizioak ez dira nolabait lortzen. Azken, xetzen denakin, eta gero negozio guztiari buelta emateko orduan nolabait zeroan gelditzen da. Orduan, onurik ez dauka, eta karo, prozesua gitz gogorra da. Mendiak ondatzen dira, animalian bizimodua, jendearen bizimodua, eta ez du gure kasuan, olako proiektu eolikoak ez ditugu ikusten bideragarriak olako inguru naturalean. Behar bada, izango dira leku egokiagoak, baina gure ustetan, Etxalar eta gure eskualdean olako inguru naturala edukita, gure arbasoak urteetan mantendu eta sortutako basoak, olako negozio batekin, azkenin batzuentzako negozio batekin, hola ondatzea, ez dugu zentzuduna ikusten, eta horregatik sortu genuen plataforma eta lanean gaude zentzu horretan. Eta gero esaten dezute herri ondasuna herriaren beharrak asetzeko direla, ez? Zer esan nahi duzu honekin? Gauza bera, azken finean gure lurraldea, gure herritarrentzako direla, ez kanpotik etorritako enpresa batek bere instalazio egin, eta gainera gure lurraldean negozio egin, gero eurek aberasteko. Uste dugu, gure lurraldeak guk erabiltzeko direla, gure ondokoak eta gure ingurukoak, ez negozio dirua bilatzen duten enpresentzako bakarrik. Eta zein da zuen planteamendua energia ekoizteko? Edo ze beste planteamendu proposatzen duzu? Guk gai hauek bereizten ditu. Batetik, askua biziriken helburua proiektu hau gelditzea da. Gero bertzetik baita ere, informatzen ari gara energi berriztagarrien inguruan, baita ere, ez ditugu nazten gauz bat da instalazio bat, horrek dituen eraginekin, eta gero energia lortzeko modu desberdinak. Gainera, Europatik ere olako komunitateak, energia berriztagarrien komunitateak bultzatzen ari dira, baina gu banatzen ditugu. Batetik, ez du zergatik eolikoak ez paratzeagatik ez dugu energiarik ez. Eolikoak bere kontu bat da, eta bertze bat da nola sortu energia. Batzutan hori pasatzen da, iduridu, eolikok ez badire paratzen, ez dugu energiarik izanen, aukerak badire. Eta hori, gure lan nagusia hori da. Azkura bizirik nahi duena proiektu hau gelditu. Eta gero bertzalde, aipatu bezala, bertze urrat batzuk ere ikusten nahi gara, hemen Gipuzkoa mailan eta Nafarro mailan ikusi dugu hasiak direla olako komunitateen inguruan informatzen, eta gure naiz eta ez izan gure helburu nagusia, hasi gara pixkot ikusten ze alternatibak dauden, eta bar. Eta okerrezuan nago, gaur arratsaldean hitzaldi informatibo bat antolatu duzu, edo? Gu baino igantzi bizirik eguak. Igantzi izan da hola azkeneko taldia sortzen, eta Etxalarren egintzen bezala, sustrai erakuntzakoak bertan egongo dira, eta eurek egiten dutena da pixkot azaldu energiaren gaia, bai mundu mailan nola dagoen energiaren kontua, eta gero Nafarro mailan. Eta gero eurekin batera egongo dire Endara bizirikeko kideak, horiek azken finean, horiek izan dira pixko kontu hauetan aintzindariak eskualdean, ze bere garaian izan zuten proiektu bat instalatzeko, eolikok instalatzeko Endara inguruan, Endara urtegiaren inguruan, eta eurek lortu zuten nolabait geldiaraztea. Proiektuak ez dituzte sekula atzentzen ditut dutena da enpresa hauek, badaukagu traba, espetuko dugu, utziko dugu stand-byen edo. Ez dituzte baztertzen. Orduan, lesakakoak hori lortu dute. Proiektua gelditzea. Gainera, lesakakoak izan zuten priska proiektua bazegon, baziren epeak eta lan gogor egin behar izan zuten, hori dena geldiarazteko. Gu berriz, denborakin hartu dugu, eta badaukago hastia lasaiago joateko eta gauzak ongi egiteko. Eta hori inbar dute pixko batetik sustraiekoak azaldu ze nola dagoen energiaren afera eta bertzetik Endara bizirikekoak kontatuko dute euren esperientzia eta ze urratsak hartu edo nola jokatu olako kasu bateri aurre egiteko.
Orduan esango zenuke naiz eta herriz herri egoerak ezberdinak izan, kezkak berdinak direla, ez? Bai, azkenin, herria muga egiten dugun herriak gara, eta nahiz eta bakoitzak izango dituen berezitasunak, oinarrian, bai, helburu berdina dugu, eta bai. Javier, espero dugu proiektu horrekin, proiektu hori bertan bera ez, gelditzea, ze momentuz ez dago ezer gehiago, ez? Hori da, bai, guk gure artean erraten dugu, ea aukera dugun proiektua ez ezagutzeko. Hori izango zen seinalerik hoberena. Eta horretarako, hasiera batean erran dizuten, egin beharra duguna da, jendia informatu, gure helburutara jendia txikitu, eta alik eta indarra handiena lortu, enpresa hauei aurka egiteko. Bueno, honekin agurtuko dugu Javier Iriarte, Azkua Bizirik taldeko kidea, eta zorte hon, zuen abentura horretan. Eskerrik asko zuei aukera hau emategatik, eta norbaitek jarraitu nahi baditu guk egiten ditugun gauzak eta urratsak, baditugu sare sozialetan kontuak, batetik Instagramen, Azkua Bizirik, eta Facebooken ere izen berdinarekin, Azkua Bizirik. Eta hor joaten gera jartzen, zertan gabiltzan, kontu hauen inguruko berriak, eta olako gauzetaz informatzen dugu saretatik. Orduan nahi duenak, hor aurkituko gaitu, edo baita ere, gure bilerak ere zabaltzen ditugu baita ere saretatik, eta nahi duenak ere parte hartu dezake bere ekarpena egiteko, bakarrik aditzeko bilera irekiak dire. Gure aldetik eskuak ateak zabalik ditugu. Hori da. Bai, mila esker, Javier. Eskerrik asko zuri. Iruñako udalaren azken albisteak ikus ditzagun. Batetik, Entzierroaren ibilbideak eta aurten berritasun gisa Entzierrilloarena, dagoeneko badute irristagaitza den likido geruza bat lasterketetan irristatzeak saiesteko. Lasterketaren ibilbidearen 1700 metro karratuko azaleran eta Corrales del Gasen irteera 300 metro karratuko azaleran barreiatu da. Bestetik, bizikleta elektriko partekatuen zerbitzua ez dabil martxan asteazken honetan Sanferminetan. Astelen honetan hasi da eta asteazken honetan amaituko da kargatzeko 52 basetan dauden 400 bizikletak erretiratzen. Jarraituz, Iruñeko udalak Bibel Entzierro egunkaria berrargitaratzen du. Informazioa, datuak eta bitxikeriak biltzen dituen egunkaria, egunero ibilbidean doan banatuko dena. Aurten 15.000 ale argitaratu dira, jasotzen dituen aholku ez gain, zezenen arteko distantziak neurtzeko erabilializateko. Eta amaitzeko, Kristina Ibarrola alkateak Unai Ugalde Nafarroako parlamentuko presidentea hartuko du. Bi agintariek berriki lortu dituzte karguak maiatzaren 28an egindako hauteskundeen ondoren. Berriro. Amaitzeko, Kristina Ibarrola alkateak Unai Ugalde Nafarroako parlamentuko presidentea hartuko du. Bi agintariek berriki lortu dituzte karguak maiatzaren 28an egindako hauteskundeen ondoren. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Pilar Buldain eta Miguel Ángel Asiain daukagu gurekin, ongi etorri eta arratsaldeon bioi. Baita zuei ere. No parkineko plataformako kideak zarete, ez? Bai. Eta Gurutze plazako Zangozakarrika parkin bat eraikitzeko proiektuari begira, ez? No parkin talde hau sortu zen, nola eta noiz sortu zen? Bueno, hau sortu zen, alkate maila, UPN-eko alkate mailak atera zuen hor otsailean edo proiektu bat, zeinik esaten zuen, hori, Zangotza kalea bihurtuko zela aparkaleku batean. Eta orduan, hor guretzat sorpresa handia izan zen, eta ez genuen espero olakorik gure auzoan, eta pentsatu genuen, bueno, hasi behar dugu aztertzen, nondik datorren hau, helbururekin,
eta orduan eta datuak hartzen, ez? Eta bueno, lehenengo konturatu ginen, Zangotza etorbideko kaleko zuhaitz guztiak botako zituztela, hau da 46 zuhaitz edo lako bat dira, eta horiek ja, hankaz gora. Eta gero, Gurutze plazako ez dakigu zenbat, ze beste hori izan zen, oso iluna dela, ez dago argi, noraino hartzen duen, noraino ez, eta orduan hasi ginen mota guztietako azterketak egiten, osea, hau benetan ikusirik, ez dago inguruan beste aparkalekurik edo nola da gauza ez. Eta orduan deskubritu genuen gainera, 15 urte lehenago egindako proiektu bat zela. Orduan, garai hartan ere UPN zegoen udaletxean, eta egin zuten proiektu hau, baina kajoian usteko, eta orain atera dute, eta guretzat sorpresa izan arren, beraiek bazekiten. Eta orduan talde bat sortu zenuten, ez? Eta hor... Halaxe da, talde bat sortu genuen, gehien bat ikusirik nola izan zen hori aurrera eramateko ibilizuten prozedura. Eta baita ere ikusirik hori ze nolako eragina izanen zuen, baita ere hori zuhaitz botatze horiek, eta baita ere parkinaren beharra ere. Eta hori izan zen epe aldetik eta hori Pilik aipatu duen bezala, orain dela 15 urteko plangintza bat, hori sortu zuten plan bat, hori parkina eraikitzeko. Orain dela 15 urte beharrak ziren alakoak eta gaur egun bestelakoak dira, ez? Eta gainera hori legegintzaldi horretan, hori justo hori UPN agintean egon zen legegintzaldi horretan, ez zuten hasieran eta atera zuten azken momentuan, azken 6 hilabetetan. Eta ez bakarrik 6 hilabete horietan, baizik eta horrekin nahasi egin zen, gurutzatu egin zen, PAU, HJPI, plangintza orokor horren barnean ere eragina izaten zuen, eta hau etzen horretan ikusirik ere, etzen ikusten. Orduan hori 6 hilabete horietan, atera zen hau proiektu hau, Mailak alkate bezala atera zuen berak bakarrik, hori udal talde, UPN taldeak bakarrik atera zuen, eta oposizioa hor ibili zen hilabete horietan, hori atzera eginez, eta eskatu zuten oposizio taldeak, ia talde guztiek eskatu zioten idazkariari, ia proiektu hori bideragarria zen, egiten alzen, izaten zen gastuarekin, eta posible alzen ateratzea, hori udal batza, hori konsenso hori izan gabe. Idazkariak eman zuen ebazpen horretan, UPNek interpretatu zuen egiten alzutela beraiek bakarrik, eta oposizio taldeak ulertu zuen, ikusi zen, hori idazkariak egindako informe horren arabera, ezin zela horrela egin. Halere, udalak, udal gobernuak, hots, Enrique Mailak gidatzen zuen taldeak, atera zuen, eta gainera, justo utzi behar zuen legegintzaldia, momentuan jautzi behar zuenean eta alkatetza, azken bilkuran atera zuen proiektu hau. Hori, gabez eta lebosiaz. Eta honen arira manifestu bat ez egin duzuet, zer kontatzen duzue manifestu horretan? Manifestu horretan kontatzen dugu, hemen kontatu behar dizun guztia, dena dela galderak egiten dituzun einean, aterako diren, azkenean eskaera dira eta batez ere, inguruko jendeari jakitera ematea ditugu zer dugun esku artean eta ze kaltegarria izango den eta pizkat haiek ere ohartzeko inguruan ditugunak hori nolako hondamendia izango den. Zenbat iraunen du obra honek? Bueno, obra honek printzipioz kalkulatu duten arabera, zen lan hauek normalean luzatu egiten dira, kalkulatu dute ia 2 urteko lanak, 22 hilabeteko lanak izanen direla eta eraginen duela inguru guzian, hori Zangotza karrika, baina baita ere hori Gurutze plaza eta gehien bat hori eta inguru horretan dauden eraikinak eta dauden hainbat gauza. 2 urte hauniz da obra batzuk egiteko, are gehiago kontutan izaten badugu, hori
institutua badela hor biztanlea eta nahiko adinekoa dela, eta hori, gutxienez kalkulatzea 2 urtez, hori suposatuko da inguru horretarako, hori eragin izugarri handia. Auzoan esaten da mugikortasun arazoak daudela, ez? Baina parkin hau izango litzateke konponbide ona? Argi dago ezetz. Edozein auzotan dago arazo hau. Aparkatzeko arazoa ez da bakarrik zonalde honetan. Joaten bazara Milagrosara, joaten bazara Txantreara, nik uste dut aitzaki bat dela hasteko. Baina, bestaldetik, noski ez duela konponduko. Ikusi dugu, Gaztelu plazan egin zuten, konpondu du arazoa? Ez du konpondu. Orduan, hori da, kotxean erabilpena areagotzea. Zenbait errestasun gehiago eman gainera kotxeak aparkatzeko, orduan kotxe gehiago erabiltzen dugu. Hola gara personak, eta nik uste dut, ez dela hori bidea. Justo joan behar dugula bestaldera. Alden gutxiena erabiltzea. Eta bizikletak, eta oinezkoak, eta autobusak, eta hobetzea bide horiek, ez? Batetik hori arazo, momentuko arazoa ez du konpontzen, zen ingurua, hori kontutan izan behar da, bigarren zabalguneak baduela aparkatzeko arazo oso handia aspalditik. Zen etxe zaharra dira, etxe zahar horiek ez zuten bere garaian hori ikusi garajea beharko zela, eta gaur egun hori arazo hori bada. Baina arazo horren aurrean planteamendu orokor bat izan beharrean, izaten da nolabaiteko partxe txikiak eta egitea. Partxe txiki horiek batzutan atzean badute beste interesak. Eta kasu honetan ere ikusten dugu interes batzuk badirela atzean, hiritarrenak ez direnak. Eta arazo hori konponduko ez luketenak. Hori importantea da, zen parkin batek konponduko inguruan, aztertu beharko litzateke modu orokor batez. Ikusi, ze beharrak dauden, nola konpontzen aldiren behar horiek, ze nolako aukerak badiren behar horiek konpontzeko, eta hori, eta Pilik aipatu duen bezala, pentsatu behar dugu etorkizuneko hirian, ze hiri sortu nahi dugu. Hiri hori sortu nahi baldin badugu, kotxekin, jendez betea, estresakin tabar, nolabait, etorkizunaren joeraren kontra jotzen dugu, sor dezagun hori, eta egin dezagun parkina, baina nahi baldin badugu bestelako hiri klase bat, nahi badugu hiri humanizatua, bertan bizi direnek eta ongi bizi direnak, Europan eta hainbat tokitan dagoen joera da, 10 minutoko hiria, hiri handi batean, hiri txikiak sortzea, eta nolabait hor behar diren gauzak eta hor izatea 10 minutoren buruan. Hori, horretarako, jo beharko dugu, denborakin eta modu honean, peatonalizatze moduan, hori kotxea ahalik eta kanpora ateratzea, eta momentuz, ez baina joera baldin bada hori, ez dezagun orai egin, joera horren kontrako zerbait. Eta gutxienez ez, hiritarroiei galdetu ez, nahi duten edo ez. Bai, gainera, gure plataformak hori egin duen zerbait da, aztertu du ze aparkaleku dauden, eta ez daudela beteak, eta badaude hainbat gure etxeen inguruan, eta ikusi dugu, arazoa konpontzeko modu asko daudela. Horien artean, aparkaleku horietan zenbat erabili daitezken, eta abar, eta ikusi dugu, berez, han bizi garen entzat ez dela arazo handiena hau. Han bizi garen entzat beste arazo batzuk daude, osea, eta orduan, horien artean, hiri arnasten duguna garbiagoa izatea. Eta justo goaz kontrarara, ez? Arnasten duguna, gero eta okerragoa izango da, parkin hau egiten digutenean. Eta orduan, ditugun zuhaitz bakarrak kentzen badizkigute, zer eska dezakegu. Jartzen dituzten zuhaitzak ez dira handitzen 3 urtetan eta 4 urtetan. Eta hor dugu, adibidez, berriro egiten du referentzian Gaztelu plazara, ikusi landatu zituzten zuhaitzak zenbat hasi diren 20 urte eta gero. Abetze itzala ematen duten horiek. Hor dago konparazio oso erresa dugu ikusteko. Eta zeintzuk dira orduan mailak jartzen dituen arrazoiak parkin hau sortzeko?
Atera dituen arrazoiak dira gehien bat, orai dela 15 urte, egin zuten inkesta eta nolabait auzokideen artean hori galdetu zenbat sartuko litzatekeen hori parkin baten plazaren beharrean, hori arrazoi hori aipatzen du, hori aipatzen duen arrazoia. Atzean dauden arrazoiak bestelakoak izan daitezke eta guk sumatu egiten dugu. Sumatu egiten dugu zen, toki bat, hori gasto handia suposatzen duena batetik eta gero bestetik hori plaza bakotxa, hori gasto handia suposatzen duen horrek dirua mugitzen du eta dirua mugitzen denean eta arrazoi izkutuak izaten dira. Eta gero ere tabernek itxi beharko lukete, ez? Prozesu horretan, ikastetxeak, institutuak, eta holako ondorioak, ez? Bueno, bai, hortaz hitz egin da, eta horko dendak edo beste, hori, hainbat lanbide daude hor, horiek 22 hilabete edo 24 edo 26 edo ez dakiguna ze obra guztiak luzatzen dira. Hori da, hasteko esaten duguna, bukaera badakigu noiz izaten den, ez? Oso kezkatua daude, normala bezala. Dendaren bat, egonda bai izteko zebilena, eta orain aprobetxatuko dut momentua izteko, ze datorkiguna oso beltza da. Eta orduan, nola aguantatuko duten? Batzuk aguantatuko dute, baina beste batzuk itxi beharko dute. Baina momentuan proiektu hau harrera emango da bai ala bai, edo zer gertatuko da? Momentuz hortan gaude. Azken horretan, azken bilkura horretan mailak utzi behar zuen bilkura horretan, erabaki zuen emakida hori, konzesio hori, ematea. Eta martxan lizitazioa eta egitea, eta ematea talde bati hori aurrera eramateko, hori oposizio guztien, hori eritziaren kontra. Eta gainera kontutan izaki, diru zenbait, udalak diru zenbait batu beharko du. Nahi baduzue, hone buruz, gero itzeinen dugu. Horrez gainera, hori orai sortu den udal berria, udal gobernu berria, baita ere talde berekoa, printzipioz, iduri nahi duela aurrera segitzea proiektu honekin, naizta lehendabiziko bilkuran erabaki den oposizio guztiak, beraz, udal talde gehienek erabaki dute, hori proiektu hau gutxienez gelditzea, eztabaidatu arte, eta ikusi arte bideragarria, beharrezkoa eta komenigarria den. Baina hori zilegia da halako proiektu handi bat bera bakarrik proposatzea eta aurrera eramatea? Hor dago kontua, hori idazkariak egin zuen informe horretan lege aldetik, egin zuen informe horretan ikusten zen ezezkoa eta segun talde batzuk ulertu zuten ezezko bezala eta beste talde batzuk baiezko bezala. Bada zirrikitu bat lege aldetik hori aurrera eramateko naizta gutxiengoa izan. Naizta implikatu udala eta udalaren sosak eta implikatu hainbat urtez, hainbat legegintzaldiz. Hori zen, nolabait planteatzen zen gaia. Eta alere horrekin legala iduri lege aldetik bada zirrikitu bat egin ahal izateko egin den bezala. Legala izateak esan nahi du posiblea den, zilegia den, hori beste galdera balitzateke. Eta udalarentzat zenbateko kostua izango litzateke horrelako proiektu bat? Hain zuzen, proiektu honetan, taldeak hori eraikin behar duen taldeak eta 13 milioi eta piko, 13 milioi eta lau, eta udalak 2 milioi terdikasi sortu edo eman beharko lukela. Eta dirutza. Hori guztion diruarekin, ez? Suposatzen dut. Dudi gabe, hori guztion diruarekin izanen dela, udala, hori, pentsatu hori udal diruaendako, hori fondoendako, ze suposatzen duen 2 milioi terdi izatea hainbat legegintzalditan. Hori ez da legegintzaldi batean, zin da pagatu inolaz ere. Horrek suposatzen du zorra, udalaren zorra, beste puntu batean, haunditzea. Eta atzo egoera txarronen arira egin zenuten elkarretaratze bat, ez? Zer egin zenuten atzo?
Bai, elkarratetz bat egin genuen plazan, eta hor jarri genituen olako arbolei lotuta, jarri genituen esalde molde batzuk, eta norabaiten bakoitzak nahi zuena hori librea izan zen, hizkuntza desberdinetan, eta bakoitzak pentsatzen zuena idatzi zuen horrez. Norabait arboloien defensan, eta ez arbola bakarrik, oxigenoaren defensan, eta itzalaren defensan, eta deskansoaren defensan. Ze hor joaten dira aitona amonak, eta joaten gara edonor, udan bero egiten duenean, hori da nolabait gure babesa, ez, beroaren gandik. Eta orduan, hor agertu zen, batez ere ikusten zen, adineko jende asko agertu zen, eta baten batek hitz egin egin zuen, ze hor hitz egin zutenak badugu oso aritua dena, hori isuria zenbatekoa izango den, zuhaitz horiek lortzen duten oxigenoa zenbat jaitsiko litzek, oso aritua dugu, eta orduan berak eman zituen azalpen horiek, eta gero aterazen ere jendea gure artetik hitz egin nahi zuenak hitz egitera, eta izan zen Sevillan bizi den pertsona batek azaldu zuen nola egin zen hori Sevillan orain dela urte batzuk, eta orain ezin dela kale horietan ibili uda osoan. Kale horiek utzi daudela. Eta baita ere beste, ez dakit, Andaluziako beste hiri batean ere, momentu honetan ez dakit zein zen, eta esan zen, han plaza batekin egin zuten gauza bera, eta plaza horiek ezin da udan hortik pasatu. Eta hemen Gaztelu plazan ikusten da ere, benetan esaten dut. Osea, udan hortik igotzen den beroa, ez da goiza arte freskatzen, normaltasunera iristen, eta hori izan zen, horregin zuten obraren ondorioa. Jakin badakigu, baina ez badugu kontutan izan nahi zer datorkigun, hori hor dago problema. Eta arazoa ere ikusten baldin badugu, modu orokor batez, hori aldaketa klimatikoa tartean dugula, berotze efektua, gero eta bero gehiago jasatzen ari gara, eta jasatzen ari garen, momentu honetan, hori egitea, halako lan bat, kentzeko dagoen toki bakarra, batetik hori zuhaitzek egiten duten berotze efektu hori, nolabait moteldu, baina bestetik ere itzala ematen dute, babesa, hori berorako. Orduan, aldaketa klimatiko honen aurrean, gaur egun 2003 urtean egitea halako zerbait, astakeri bat iruditzen zaigu alde guztitatik. Bai hemen den prozeduragatik eta baina gehien bat hori etorkizun aldera. Ze etorkizun nahi dugu, ze hiri klase nahi dugu etorkizunean. Eta gaur egun egiten baldin badala hau, hori baldintzatuko du hemendik ez 20 urtera, ia bizi guziko. Eta hori garrantzitsua da. Ze gutxi maite duten gure agintariek hiria, ze gutxi maite dute hori hiritarrok, eta hor ditugun egotea, eta hori tokiak biltzeko, eta kentzen baldin badituzu baldintzak, kentzen baldin baditugu baldintza horiek ongi egoteko, ez gara bilduko, ez gara egonen, eta halako eredu bat nahi dute batzuk sortu. Gu horren aurrean gaude, eta atzo bildu ginenok, hortan egon ginen. Hori aldarrikatu egiten dugu. Ze hiri klase, ze egin nahi dute. Eta, bide horretatik, aberria aurrera segitzen duen ekarpen honek, eta lortzen dugun geldiaraztea. Eta horko hiriko batek zer zioen adibidez, atzo? Horko, horrekin lotuta, adibidez, Europako hiri buruetan ari dira arbolak orain landatzen ikusten ari direlako zer datorkigun, eta gu askoz hegoaldeagoan gaude, eta oraindik Tuteran aurreko astean bota omen zituzten ez dakizema platanero, horko Prado etorbidean edo, Tuteran. Iruñan hau egin nahi dute, baina ez dakit non bizi diren, benetan. Gustatuko litzaiguke, hori, askotan begiratzen diote Europari,
gauza batzuterako, benetan klimari dagokion afero honetan begiratzen dioten behingoz serioski eta denek egiten diguten beraien lana, egin beharko duteken lana. Eta ez gero arbolak plantatzea, orain ditugunak mantendu gehiago plantatu, izan beharko luke, ez? Eta hori da gure leloa, osea, gero eta jasanezinagoa da temperatura igoera hau, eta hori denok bizi dugu uste dut. Eta zer espero duzu, esperantza honak dituzue? Eta begira, atzo izan zen deigarria sendagile batek hitz egin zuen adibidez. Eta esan zuen, noski, adineko pertsonetan batez ere, ze arriskutsua zen temperatura igoera. Eta hor, konparatu zuten, itzaletik eguzkitara dagoen temperatura aldaketa. Osea, hartu dute temperatura arbolan itzal batean, eta gero eguzkitan. Bueno, en fin, zer esango dugu, benetan bada kezkagarria. Are gehiago, unibertsitateak egin zuen ikerketa batean, informe batean, atera zen bigarren zabalgunea badela hori Iruñan bero gehien jasotzen duen tokia. Eta hori bigarren zabalgunean dagoen toki gutxi hori kendu nahi baldin badute, are gehiago izanen da. Alde horretatik, Non gelditzen gara personak, ez? Gure beharrak. Gure beharrak benetan dira, hori, osasun etxea goten garenean atendituak izatea, gure seme-alabak eskola publikoak izatea, gure zartzaroan etxeak publikoak izatea, horiek dira gure beharrak. Eta oso ongi dakigu, eta aparkalekoa behar badira ere, nik ez dakit, baina lehenengo aztertu beharko dugu, ze kaltegarriak eta oso kalte handia egiten dutelako. Lehenengo azterketa serioa eta hori eskatzen dugu, aztertu eta bertan bere ustea proiektu hau, Eta Maiak berriro ere beraz planteatuko du pleno batean edo bilera batean? Ibarrola andereak, seguruenik. Hori da. Hori, orai, lehendabiziko bilkuran, hori udalberri honekin, oposizioak planteatu zuen hau bertan gelditzea, eta hori, udal gehienak onartu indu hori. Udal gobernuak, beraz, hori, alkateak eta bere taldeak, honekin segitu nahi baldin badute, segitu behar baldin badute, segituko dute oposizio eta gehiengoaren kontra. Gainera, hori aipatu dugun SOS horren kontuarekin eta hori guzia. Bai, litekena, espero dezagun ezetz, razionalitate pixke bat sartzea eta proiektu honekin ez segitzea. Hori da, ez esperantza honak dituzue. Bai. Eta mugituko zarete eta herritarrak batuko dituzue, ez? Bai, bi gauzan ikuste badirela hori batetik, hori hiritarron presioia, bestetik hori talde politikoen egin beharra eta lana, ohartaraztea hori hiriaren dako kaltegarria, ez bakarrik bigarren zabalgunerako, baizik eta hiri osorako. Ez eredu bezala baizik eta egitea zen bigarren zabalgunea biltzen da hiri guzia eta bar. Hor bada beste arazo batzuk planteatu beharko direnak denborarekin eta bar, peatonalizatzea, kotxeak alik eta gehien kentzea zen bigarren zabalgunea biltzen du, batetik auzoen arteko tokia eta hori guzia, PAU agertzen zen proiektu hori, baina hau da PAU horren parte txiki bat. Hor, eta hori personalki aipatu behar dut, ikusten dut dela espekulazio proiektu izugarria handia bigarren zabalgunerako. Eta proiektu handi horiek eta sosa handiak mugitzen direnean, hor batzutan ez dago hori razionalitatea, ez dago hiritarron nahia, baizik eta beste interes horiek aurrera eramaten direla. Eta zein da zuen urrengo elkarretaratzea edo ekitaldia pentsatu duzu egitea besteren bat? Pues momentuz munduaren bukaera etortzen da hemendik gutxira, oso gutxira, eta horita gero. Utziko dugu munduaren bukaera horretatik bizirik ateratzen garen planteatu alizateko. Eta bizirik ateratzen bagara, egonen da, ez? Eta egonen zarete hor. Bai, eta alde horretatik nik
uste erne egon beharko garela, zen ikusita nola egin duten hau, gertaliteke munduaren bukaeran, beraz, uztailaren 15ean, ailegatzea gabez edo egunaren lehendabiziko orduan, hori zuaitzak moztuko dituzten taldeak, eta hori, ordun hiritarrok erne egon beharko gara, halako zerbait ez gertatzeko, gure... Bai. Ez dugu nola nahi utziko, baina, eta gainera, espero dugu aldaketa ematea haien gandik, gure politikoak esan duen bezala, Oxiok esan duen bezala, beraien lan egitea. Eta gu jarraituko dugu behar dena egiten, bai. Ikusten duguna komenigarria dela, hori egingo dugu. JK irabazi arte, ez? JK irabazi arte. Bai, bedere saiatu arte. Hori da, mila esker Pilar eta Miguel, plazer bat izan da, eta bueno, zorte hon, abentura honetan, ez? Sorte guztioi. Bai, ja, sorte dugu. Vale, zuri. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar aste amaitzeko elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.